Euskal Herriko Unibertsitatearen Farmazia Fakultatea. Lehenengo eta behin zorionak, bikain ziurtagiria jaso duzuen erakunde, enpresa eta elkarteetako lankide eta adiskide guztiei. Eta arratsaldeon, denoi, Joan Andreak, bereziki Gipuzkoako diputatu nagusia, Donostiako alkatea, Eusko Legebiltzarreko burua, herri agintariok, eta, saria hartzen izan zareten alkate Jaun Andreok ere, arratsaldeon zuei. 1970ean, Saizar Vitoria Ramonek, Sarasola Ibonek eta Urreta Bizkaiatar Arantxak, hiru idazle donostiarrek, mendebaldeko ekonomiaren historia liburua izenekoa argitaratu zuten. Ekonomiaren inguruko saiakera bat zen eta ustez helburua zen ekonomiaren bilakaera jasotzea eta euskal hiztunei euskaraz eskaintzea. Orain dela urte batzuk baina Arantxa Urreta Bizkaiak aitortu zuen elkarrizketa batean, liburuak bigarren helburu bat ere bazuela. Euskarak edozertarako balio zuela erakustea. Ia 50 urte joan dira liburuok argitaratu zirenetik. Eta inork dudarik bazuen, mende erdia igarota argi dago euskarak edozertarako balio duela. Eskolan entzuten eta ikusten dugu, kalean, aisialdian, jolasean, kirolean, hedabideetan, etxean edo unibertsitatean. Eta gaur, bikain ziurtagiria jaso duten enpresa erakunde eta elkarteen kasuan, lanerako ere balio duela azpimarratzeko aukera eman digute. Neurri handi batean, bikain ziurtagiria jaso duzuenok aitzindari zarete. Eta gogorarazi diguzue, eremu sozioekonomikoari dagokiona dela, euskararen erabileraren normalizazioak oraindik gainditzeko duen erronketako bat. Eta jakina, hori ez da berez gertatuko. Gure ustez, erronka hori gaindituko badugu, bi euskarri behar ditugu. Lidergoa eta plangintza. Euskararen normalizazioak gizarte aldaketa sakon bat eskatzen du. Ezagutzatik abiatuta, norberaren ohiturak aldatzea eskatzen du. Eta ahalik eta tokirik gehienetan euskara ere erabiltzeko asmo sendoa hartzea. Eta horrek giltza eragingarri eta indartsuak behar ditu. Eta hor kokatu ditut, aipatu ditudan, lidergoa eta plangintza. Lidergoa alde guztietan behar da. Bistan da zenbait erakunde eta enpresatan badela. Baina politikan ere behar da lidergo hori. Arlo publikoan esate baterako, ahalegin handia eginda administrazioa euskalduntzeko urteotan. Baita, herritarren eskubideak bermatzeko ere, oraindik guztiz lortu ez badugu ere. Datu bat emango dizuet. 1980ean, 5 langile publikotatik bat baino etzen gai bere lana euskaraz egiteko. Gaur, urte batzuk geroago, 10 langile publikotatik 7 dute gaitasunen bat euskaraz jarduteko. Euskararen ezagutzan eman den aurrera pausu handi hori, orain erabileraren arlora eraman behar dugu. Eta administrazioan ere ezagutzatik erabilerara pasa behar dugu. Horrek lidergoa eskatzen du. Erabaki hori posible egingo duten neurriak hartzea eta martxan jartzea eskatzen du. Eta horretarako erreztasunak ematea eta baliabideak eskaintzea. Eta horretarako ardura politikoak dauzkagunon konpromisoa beharrezkoa da. Ikusi duzuen bezala, bikain ziurtagiria gaur jaso duten enpresa eta elkarteen artean,
Jaurlaritzako lehendakaritza, kultura sailordetza, kirol zuzendaritza eta Etxepare institutua egon dira. Ikusi ditut irriparre batzuk. Eta batek baino gehiago pentsatuko zuen, zer egiten dute hauek beren burua saritzen. Beren buruari ziurtagiriak ematen. Erantzuna erreza da. Ez da nahikoa besteei eskatzea. Beharrezkoa ikusten dugu besteei alegina egiten gabiltzanok geure buruari ere eskaria egitea. Eta horregatik ezarri dizkiegu kanpo ebaluaketak geure buruei, gure lantaldeei eta gure lan zerbitzuei. Gure artean euskararen erabilera nolakoa dan neurtzeko eta erabilera hori bermatzeko, eredugarri izan behar dugulako. Bide batez zuen aurrean esan nahi dut, guretzat eredugarria izan dela Jaurlaritzan kontu honetan lehendakaritzak izan duen konpromisoa. Hasi lehendakariaren gandik eta lehendakaritzako talde guztietara. Lidergoaz, beraz, hitz bi esan dizkizuet. Orain beste bi plangintzaz esan nahi dizkizuet. Euskararen erabileraren normalizazioa ez da berez gertatuko. Edo ez da erabile edo eragile gutxi batzuen bultzadaz emango. Normalizazio horrek plangintza bat eskatzen du. Plangintza estrategikoak, helburuak eta betetze mailen jarraipena. Kudeak eta aurreratua daukazuen enpresak badakizue zerbait honetaz eta erraz ulertuko duzue hori. Kudeak eta aurreratuaren arlo horretan kokatzen dugu, behin eta berriz esan dugun bezala, bikain ziurtagiria. Baina hor kokatuko dugu baita ere, eremu sozioekonomikorako plangintza estrategikoa. Urtea bukatu aurretik, Eusko Jaurlaritzako gobernu batzordean aurkeztuko dugu lan arloan euskararen normalizazioa sustatuko duen plangintza estrategikoa. Hainbat eta hainbat ordezkarirekin kontrastatu dugu dokumentu hori eta baliagarria izan dadin horretarako landu dugu. Lan munduan ere, industria edo zerbitzuen arloan ere, euskara harreman hizkuntza, lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza ere izan dadin. Asko geratzen da egiteko, baina lan handia egin da. Agian, arlo pribatuan luzeagoa da oraindik egiteko daukagun bidea, baina egia da era berean inoizko baldintzarik hoberenak dauzkagula euskarak arlo horretan ere pisua irabaz dezan. Euskara gai da. Seguru nago geu ere gai izango garela. Eskerrik asko. Legebiltzarreko presidentea, diputatu nagusia, Donostiko alkatea, sailburuok, herri agintari eta ordezkariok, erakunde eta enpresa eta elkarteetako arduradun eta kideok, herrietako alkateak, jaun andreok, arratsaldean. Lan munduan, enpresa eta entitateen eremuan, gero eta lotuago dago euskara eta bikaintasuna. Genero berdintasuna, jasangarritasuna edo enpresen dimentsio soziala funtsezkoak baldin badira, funtsezkoa da baita ere hizkuntzen kudeaketa, batez ere kudeaketa aurreratuaren ikuspegitik. Euskarak balioa erantzten du prozesu eta ekoizpenetan, eta aipatu dugun kudeaketa aurreratuaren osagai banaezina da. Ez da erantzkin hutsa, ez da bazterreko estrategia edo ekimen bat. Euskararen kudeaketak asko irakasten digu. Eta kudeaketa horretan ikasitakoa ekarpen handia da. Bai mundu zabaleko lantoki eta ekoizpen gunetan, bai harreman komertzialetan. Bikaintasuna baldin bada helburua, enpresek ezinbeste zaindu beharko dute hizkuntzen kudeaketa, ekoizpen eta administrazio prozesuetan bezala, bezero eta hornitzaileekin dituzten harremanetan ere. Era berean, herritarren hizkuntza eskubideak bermatu behar dira. Horietan, eragin zuzena duten jardueretan, eta ezinbestekoa du lan munduak bete behar horri sendo heltzea. Eta zer esanik ez, bestalde, erantzukizun sozialaz ari bagara. Ezinezkoa baita gure herrian erantzukizun sozialik irudikatzea, are gutxiago gauzatzea, euskararen balioa kontuan hartu gabe. Euskal hiztunok zenbaki magiko bat dugu gure hizkuntzan, eta 11 da zenbaki hori. Eta hori oso momentu berezian, momentu magiko batean, heldu da bikain ekimenaren 11. urteurrena. Euskadik erakutsi du gai dela mundu osoan eredu izan diren zenbait prozesu hausnartu, abian jarri eta gauzatzeko. Eta ereduetan eredu hor dugu bikainek uztartzen dituen euskara eta lan munduaren arloetan egindako bide oparoa.
Gure gizartea protagonista izan da munduan den euskara bizi berritzeko prozesuan. Eta bide horri segida ematea dagokigu orain guri guztioi. Egunetik egunera idazten ari gara, euskara sendotzeko, zabaltzeko eta gure gizartearen esparru guztietara eramateko prozesu hau. Eta enpresa eta entitateek protagonismo berezia izango dute datozen urteotan idatziko diren orrialdeetan. Lan mundura heltzen ari diren belaunaldi berriek inoiz baino gaitasun handiagoa daukate beren zereginak euskaraz betetzeko. Baina bidea erraztu behar zaie. Ezinbesteko bete beharra dute errazte horretan enpresa eta entitateetako arduradunek, baita erakundeek ere. Ezin izango dugu euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko bidean aurrera egin, enpresa eta entitateen eragiletza aktibatu ezean. Bikaintasun eta erantzukizun sozialaren eskutik zuzenean datorren konpromisoa delako. Denok izan behar dugu beraz, eragile datozen urteotan idazten jarraituko dugun euskara sendotzeko prozesu eredugarri horretan. Nork bere neurri eta arduraren arabera. Baina izan gaitezen denok eragile eta sekula ere ez eragozle. Egin dezagun bat bikaintasunarekin. Azken 11 urteetan 400 inguru izan zarete bikainekin bat egin duzuen enpresa eta entitateak. Gero eta gehiago zarete, gero eta gehiago gara. Zorionak zuei guztioi bikain ari zarete. Eta zorionak bereziki aurten egitasmo eredugarri honekin bat egin duzuen enpresa eta entitateei. Zorionak bihotzez.